Arratsaldeon guztioi, zer moduz zaudete? Badator asteburua. Xabi, zuk aukera izango bazenu, hola, nora joango zineke? Haze galdera egin dira, Zumiaren, arratsaldeon, ni oraintxe, Tibetera joango nintzateke, horko santutegi batera horrela eskuak horrela jarri eta... Baina, asteburu pasa, esan dut, hola, pixkat urbilago, alko balit. Urbiltxeago, adibidez, Galiziara zergatik, ez hor, Finisterre ingurura, hor lurrak eta itxasoak bat egiten duten puntu horretara, marisko fresko pixka bat. Xabinek, Euskal Herrian geratzeko proposamena egingo dizut. Hemen ere plan ederrak egin daitezke, txokopolita bisitatu eta jolastu gaur Euskal Herrian barrena. Oso ondo zoragarri eta gure gonbidatuak bidatoz, baina bosten ordezkaritzan 54 urteren ondoren Txomin Artolaren Belarrostoak diskoa berrinterpretatu dute. Abestiak berberak dira, baina garai berrietara egokitu dituzte. Gurekin dira bi musikari handi, biba Jon Gurrutxaga eta biba Urbil Artola. Biba Belarrostoak. Biba! Eta denak etorriko dira gero zuzenean jotzera. Egia. Benetan goi mailako musika. Oso artista handia dira, zen musika ona egiten duten. Hasiko gara, Xabi. Bai. Nora joango zinake asteburu pasa. Duda daukat garazi edota urbasa. Zarauzko malekoian hartzazu terraza. Leku bat aukeratzen ez dago erraza. Zein da zure ametxetan dagoen bidaia. Nora joango naiz hortxe izan da endaia. Mirak irekitzeko baduzu garaia. Zederra txaldero daukagun paisaia. Egia, haze paisaia daukagun zuedenak hor ikusten zaituzegu guri begira. Kaixo guztioi, ostiala da, eguraldira arte elkarrekin, biba gu! Eta biba zuen! Euskal Herrian barrena, batetik bestera joateko ohitura dugu, eta askotan gure mugetatik kanpora joaten gara alaxe da hori, baina gure herrian ere ez aldaude bazter eta leku zoragarriak ikusteko, bisitatzeko eta ezagutzeko, gaur horixe egin behar dugu. Mutrikuk joko berria du, mai jokoa eta online ere jokatzeko modua ematen duena. Nola sortu da ideia eta nolako galderak topatuko ditugu, gurekin dira sortzailetako bi, Leire Gomez eta Amaia Aurrekoetxea. Kaixo! Arratsaldeon, bikote! Arratsaldeon! Ongi etorri! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Bueno, Leire, mutrikuko triviala. Zer da zehazki? Bueno, mutriko triviala da mutrikui buruzko galderak jasotzen doa mai jolas bat. Eta, bueno, bertan galderak egongoia, bai sozialak, kulturalak, naturalak pixkate jasotzen doan galdera mota horrek. Eta guztietako galderak beraz. Amaia, nondik nora sortu zen trivial hau, joko hau egiteko ideia? Bueno, esango dugu, berai aitortza egin behar zaie, ideia Mutrikuko institututik etorri zela, euren trivial bat osatu zuten, lehenago zegoen eredu horretatik kopiatuta, eta eurenetik sortu zituzten ia 200 bat galdera edo ikasleen artean, eta eurek kuskusian ibilita gero, eta jarraipenezko ohiko bilera baten, udalarekin egiten duten ohiko bilera baten, erakutsi egin ziguten trivial hori. Eta justo ideia hori elkarlotu zen hezkuntza batzordea lantzen zebilen herri kurrikulunaren gaiarekin, Leire eta biok jarrekin harremanetan, eta kombinazio egokia izan zen, orain sortu den hau ateratzeko. Bueno, irudiak ikusten ari gara, oso polita da, horrela ikustea jolasteko gogoa ematen du noski. Nondik hasten da Leire horrelako jolas bat sortzen? Bueno, lehenengo eta behin, hasi ginen pixkat ikusten beste herrixetan, zelako esperientzia izan duen, olako proiektuak aurrera eramateko orduan, ez? Eta, bueno, jarri ginen pixkat harremanetan Leitzako proiektuakin, jarri ginen harremanetan ere horixokoakin, ze horixon ere herri kurrikuluma aurrera eman zegoen, eta bai horeretakoakin ere
harremanetan jarri ginen. Eta pixkat ikusi ginen, bueno, euran esperientzia zela izan zen, eta, bueno, hola hasi ginen, ez? Lehen ikusten, beste herrixetan zela indeuen lana, eta zela eraman deuen aurrea antzeko proiektuak. Eta zer moduzko erantzuna jaso duzu, Amaia, herritarren aldetik? Hasieran ez genekin oso ondo nola planteatu ere. Zalantzan geunden, talde bate osatore aurrera eramateko, eta azkenan ikusi genuen igual egokiagoa zela, mutriku baditzu hainbeste elkarte, soziedade, musika talde eta bar, eta orduan ikusi genuen egokiagoa zela, agian, denak bilera batera deitzea, eta beraiei eskatzea, euren jardunari buruzko galderak osatzea, eta holan egin genuen. Lehenengo bilera orokor badeitu genuen, bertaratu ziren batzuk, eta etorri ez zirenei 40-50 bat elkarte edo deitu genituen, eta bidali genizkien, nola egin behar zen, ia interesa zuten eta bar, eta gero beraiek joan dira, denbora tarte bat utzi genien, eta beraiek joan dira euren jardunari buruzko galderak bidaltzen. Herriko aldizkarian ere argitaratu genuen zer zen bilatzen genuena eta nola bidali galderak, kontaktuekin eta bar, eta hortik ere jaso ditugu beste batzuk. Eta nolako galderak dira, Leire? Esate baterako adibideak eman ezkero, ze gairi buruzkoak zehazki edo zer topatuko dugu? Bueno, gai zabala du, mai jolaz hortan. Muta askotako galderak topaukeu. Bueno, zatikak... Lau kategoria eta manatzen dira. Da, herri natura zalea eta kirol zalea, eta hor apurba sartzen dira bai paisaia, bai fauna, mutriku herri arrantzalea izanik itsasoaren inguruko galderak eta bar, eta gero kirolari buruzko galderak, ez dakit arraun elkarteak, txirrendulari elkarteak, futbol taldeak, egindako galderak, edo bertan dauden kirolarien inguruko galderak eta alde batetik hori, beste alde batetik dago herri bizia edo deitzen den kategoria, eta hor gehiago da, eguneroko jardunean mugitzen diren taldeen galderak, hau da, ez dakit antzerki taldea, sozietatea, musika taldeak, eta holakoak. Gero dago, historia eta historioak, hori apur bat, liburuetan jasota dagoen historia horri erreferentzia egiten dioten galdera gehiago, eta gero dago euskarak guztitako lurra. Mutriku badauka herri hizkeraneko berezia, eta horrek ere joko asko eman du galderak sortzerako orduan. Eta gainera berrituz joan daiteke, ez da? Hau ez da betirako horrela geratuko den zerbait. Hori da, erabaki ginune online formatu aurre eramatia, batez ere, hortako, ez? Eraberritzeko, aukeria emateigu, berriz eraldatzeko galderak. Eta baita ere erantzunak. Adibidez, esaten genuen, imaginatu, ez dakit, arraun taldeak zenbat estropada irabazi ditu, igual aurten bat da, baina igual aurten beste bat irabazten du, eta datorren urtean ja bi. Agian urtean 7 dira. Hori da, orduan, ez daiten zarkituta gelditu behintzat aukera ematen du. Bueno, eta ze proiektu polita, Leire, esate baterako herriko gazteek, haurtxoek, herriari buruz ikasteko? Bai, hori da batez ere gure asmoa, ez? Honekin hau nahi du lortu. Batez ere gaztiak ezautzia mutrikuko ondaria eta arrasto bat utzitzia, ez galtzia mutrikuko ohiturak. Ez da, pixkat eurai ere gaztiei interesa piztia. Bai. Adibidez, zuek zuen herriak gehiago ezagutu duzu, Leire, zuk mutriku gehiago ezagutu duzu joku honi esker? Bai, Amaiak esan duen, azkenean elkarte desberdinak parte hartu dugu, eta, badoz galdera batzu, etzatela pasatzen burutiko, igual, enak izan zela erantzun. Ez dakit, lelokeria da, baina igual izan da daiteke. Zein da mutrikuko badian gehien dagoen arraina? Eta gauza horri, igual ez da normalean, normalean ez duzu horretaz hitz egiten, baina hor badaude. Edo noiz puskatu zitzaion atzaparra txurrukari, eta urte bat konkretua jartzen dut, badaude gauzak oso berezia direnak. Eta egia da, nahi izan dugula helburuetan, online bertsio egitearen aukeretako bazen ere, jende gaztearen gana heltzeko aukera. Ez genuen nahi, liburu totxo, hori betiko historia lotzen dugu liburu totxoekin, eta historia jaso daiteke beste modu baten ere, eta orduan, aukera hau ikusi genuen. Eta eskuragarri noiz egongo da? Eskuragarri egongo da maiatzako lehengo hastian, euskaran hastian. Hori da. Eta, pentsau dugu, institutukoakin aurkeztia proiektua. Beraiek izan zirenez, nolabait lehenengo harria jarri zutenak honetan, aitortza bat egin, eta lehenengo partida, trivialaren lehenengo partida online, eta pixkate aurkezpen publiko bat, bertan egitea, eta posik hartu dute. Guk lantaldean badukagu mutriku arpeto-peto bat, eta seguru gaude oso gustora jolastuko dela trivial honekin. Sortuko da ez da hor
Kuadriletan edo eskolan edo... Aukera ematen du, bueno, esan behar dugu, Ametsa komunikazio taldeko asko lagundu digutela honetan, eta egia da, aukera eskaintzen duela, ez da bakarrik partida desberdinak sor daitezke. Kuadrilan, pikea sortzeko adibidez, sortu dezakegu kuadriako partida bat, eta bueno, ia zeinek egiten duen aste honetan gehien, eta orduan lehiaketak, erabiltzailea jarrita, lehiaketak sor daitezke, edo kuadrilan, edo eskolan, edo egun berezi bati lotuta adibidez, aukera ematen du ere, adibidez, martxoaren 8 pasatu berri dugu, trivialean aukeratu, emakumei lotutako galderak eta orduan bakarrik egitea partida bat herrira begira edo institutuan edo eskoletan edo dena delakoan emakumen gaiari lotuta. Orduan ikusten duen aukera desberdinak eskaintzen dituela eta baliagarria izan daitekela. Ondo, Mutrikuko zuen ideia honek lehitzan du oinarria, bertan lehitzaketa antolatzen delako, eta guazen lehitzara, hitz egin dezagune lehitzarrekin. Goretik Calderón, arratsaldeon! Eixo, arratsaldeon. Goretik, noiz eta nola sortu zen lehitzaketan? Bueno, esan lehitzaketak badauke sorburue, 1989 urtean. Lagun talde bat elkartzen zen ostiralero ustez trivialen jolasteko, eta horrei lehitze hobeto ezautzeko, lehitze hobekio ezagutarazteko zeukean interesa kontutan hartuz, euskeraren, igual momentu zaiek bizitzen aizen herrin, eta hori indartzeko asmoz, hasi zien olako joko bat edo planteatzen, ez? Orduan jatorria dauke orain dela 24 urte, ez, joku. Baina orain dela gutxi eraberritu egin duzu, ezta? Hoi da, orduan garaie pixkoat aldatzen aiziela kontutan hartuz eta jende askongana iristen ez ginela konturatu ginenez, batez ere itxialdin ohartu ginen aukera hortaz, lehitzen itxialdin iluntzero, 8 olako partida batzuk edo antolatu zien, galderak erabiliz. Orduan hor ikusi zen jendek parte hartzen zula eta hor animatu ginen pixko bat, jokuri buelta bat eman eta hori berritzea edo eguneratzea. Eta nola dago jokua antolatuta, nola jolastu gaitezke? Guk ere beraie bezala kategori desberdinak dauzkeu, jolastu gatezkelako online edo bestela mai jokoan bitartez. Orduan, bi kategoritan galderak, nolabait formato digitalen jasotzen die, baina, baten erabili dezakezu euskarri fisiko hori fitxaketa mugitzeko, eta bestela daukez aukera, zuk aukeratu ezakitzen bat galderako partidain nahi dozan, gehiago egunean behinen antzeko zerbait elitzekena, baina lagun artean edo herri mailan ikia erabakitzen baldin bada, partida kolektiboatan edo indiket. Onlineko bertsio horretan egunero jokatu daiteke, egunean behinen bezala? Nahian, zuk sortzen dituzu partidak. Eta orduan edozein erabiltzaileek sortu ditzake partidak, ez bakarra kasuntan lehitzaketako lantalde. Zuk sortu ditzakezu partidak, eta partekatzen dituzu estekak, orduan esteka hori dauken edozeinek parte hartu dezake, ez? Eta pentsatzen dugu Goreti adin guztietako lehitzarrentzat izango dela, hau, ez da? Bai, eta gaina, ikusten ginen umentzat irisgarritasun hori izatea garrantzitsu ezela, eta guk badaukeu beste 5. kategori bat, umei zuzenduta dagoana. Eskolatan eta jokue erabiltzeko, eta hor galderak ezain beste, baina erantzunek pixka moldatuta daude. Goreti, zuke joko honi esker asko ikasi duzu zure herriari buruz? Baietz esango nuke, gogoan dut, umetan, asko jolasten ginela etxean, eta bain ere, beti galderak, gain begiratu ditunen, eta datu asko, hau ez neuken gogoan, edo, hau ze interesgarri bai. Adibidez, nolako galderak aurkitu ditzakegu bertan pixka dator zehazten hasita? Eske kategori justo bat iten due. Jametza itu denez bi jokuk iten, kategorik gutxi gora bera egiturak eta berdina daukea. Historian ingurukoak eta multzokatuta daude berak aipatu bezala, herri naturzalea eta kirolzalea, kategorik berdinak die bi jokutan. Kasu honetan ikusi dugu Mutrikuke nolabait lekuko hartu duela edo Mutrikuk ere sortu duela, bere jolasa zuri zer iruditzen zaizu hori? Oso politia iruditzen zait, ze hori, beste modu bate berri izatea gauzearra delako, ez? Eta sumatzen duzue, beste herri batzute bai. Eta sumatzen duzue lehitzan bertan, 24 urteotan, izan duela bilakaera bat euskerak adibidez, aipatzen zenuen horregatik ere sortu zelako, eta jakintzak ere bai, eta herriari buruzko jakintzak ere bai.
bai, esango nuke hizkuntza beste egoera baten dagoela, baina, bueno, alare beti zaindu beharrekoa da, ez? Orduan, bueno, honek beste bultzada bat eman nahi diore bai, ez? Horreri. Amaia eta Leire, aipatu du aurrentzako egokitua den zati bat baduela, mutrikuko jolasa ere egokitua da aurrentzat? Ez dugu egin kategoria berezirik, egia da, badaudela aukera dagoela hartzeko, errezagoa diren galderak, edo, pixkat egokitzeko, baina, oraindik hastapenetan gaude, eta ikusiko dugu ja nola evoluzionatzen duen ere. Ikusiko dugu, jendeak ze erantzun ematen duen, eta horren arabera joango gara, pixka bat moldatzen, egokitzen edo berritzen, horretarako ematen du aukera hori izan dugu, orduan, Goretti, hurrengo partida noiz duzu? Ez dakit, egia esan ointxe ez dauket deus aurre ikusita, baina, bueno, ja burutan daukeu batez ere, igual partida kolektibo bat, herri mailan, apirigiako edo aurre ikusten eka. Goretik Alderon, mila esker gurekin izatearen gaur, eta jarraitu jolasten, eta ikasten, horren bidez. Mila esker. Mila esker. Neskak beste lagun bat agurtuko dugu orain, eta berekin ere hitz egingo dugu. Zaldai mendi elkarteak erronka polit bat sortu zuen Euskal Herriko mendi desberdinak igotzeko eta ezagutzeko jokoa. Adin guztietako jendea eta probintzia guztietako mendiak. Gurekin da, Einaut Aiartzaguena. Kaixo, Einaut. Arratsaldeon. Einaut, esan dugu, Euskal Herriko mendi desberdinak igotzeko eta ezagutzeko jokoa. Nolato sortu zen ideia hau duela orain 7 urte? Bai, hori da, 7. Sortu zen, ibili ginen gu menditaldien beti gabiz berritzen edo apur bat mendixek edo mendizaletasuna sustatzeko ekintza ezberdinak edo pentsetan, eta oin 7 urte horri ibili ginen Leire, Arrebi eta Bixok beste menditalde batzutan egiten dien bestelako erronka batzuri begire, eta hauxe etorri jakun burure, ez? Beti jentiek badeko itxura gure eskualdien inguruen hor badeko guz, ez? Mendi oso ezagunek, Anboto, Mugarra, Zeizer, eta beti oso mendi berdinetara jotiko, ez? Eta esan gendun, Euskal Herrixen mendi piloa deko guz, txoko diferente piloa deko guz, orduen horrek ezagutarazteko hain daigu nolako jolas bat eta hortik sortu zen ideia. Aipatu diguzu helburua mendizaletasuna sustatzea dela. Lan hori zenbaten artean egiten duzue, nola egiten duzue, nola antolatzen zarete? Egiz esan, erronkiek berak antolaketa oso erreza deko, ez? Lehenengo diseinu horretan, Arrebi eta Bixon artien egin duen, zerrendatxo bat, eta proposatu gendun menditaldera. Menditaldien batzen gara, gaur egun 5 lagun inguru batzen gara, eta horri biltzen gara, ez? 5 artien zerak banatzen, ardurak eta banatzen. Lehenengo diseinu horretan, Arrebi eta Bixon artien egin duen zerrendi, eta gero hurrenguetan adibidez, gure haitxe behan imau da, eta gure haitxe biltzen da hor, mendi zerrenda horretan, mendixek, hau ustot politxe dala, edo beste hau ezagutzen dut, esan dozti, edo wikiloken begitzen, edo interneten, eta hola banatzen dugu sarturak. Egiz esan, erronkiek berak esteko zeregin askorik, kontu da gero jentiek mendire igotie, eta mendi horrek horren argazkixek eta argitaratzi eta jentia animetia. Erronkak ere jartzen dituzue, erronka jartzen duzue, hainbat menditara igotzeko erronka, hori nola da? Bai, kontu da, guk ipintzen dugu, badeko Euskal Herrixe eremuka banan dute, herrialdedika esango neuke, baina eremuka, ze azkenian iparraldea sartzen dugu eremu bakar baten, bai Lapurdi, Baxi Nafarroa eta Zuberoa, eskeunkelako hango mendixek, mendi ezberdinak, urtero mendi ezberdinek aukeratzeko errestasunik, eta orduen egin duzen eremuka banandu, eta gero Pirineoak sartu gendun horbe bai, estra moduen. Eta kontu da, erronka izango litzike, eremu ezberdinetako 10 mendi igoti, ez? 10 mendi igoti urte bateko epien, baina 5 eremu ikutute gitxienez. Orduen jentiek mobidu bierradeko, ez? Euskal Herrixe ezagutu bierradeko derrigor, ezin dozu Araba eta Bizkaia bakarrik adibidez. 5 eremu ikutu biherdozuz gitxienez. Ados, orain irudietan ikusten ari garen proposamena hori aurtengoa da, okerrezpa gaude, eta zuk 10 esan duzu, ez da, orduan guk zer egin berritugu, aukeratu, hortik 10? Bai, izango litzike hortik aukeratu, baina ez teko zuezetan hasieran aukeratu, Piskanaka joan daitezke. Urtien aurrera inala, bitu, azte Europa nua, ez dakit nura, eta bitu, hau dau erronkan, ez?
Osea, ez teko zuzetan hasieratik aukeratu, urtien zier, ba, zuez igoten, eta igoten zuezen enien, ba, tatxetan joen edo gogoratzen joen, 10 dotaz, baina 5 ere ikutu duaz, bai, ez? Eta, bueno, horrekin, ez? Gero, ez gara ipintzen bez hor super zehatzen. Ez duzu inor zigortzen, ez da? Ez. Agentiek trampa ingure badau, hain deixela, ez? Baina ez teko hor guk zerik. Adintartearen arabera ere mendi kopuru aldatzen da, esate baterako 0-3 urtekoek 10 mendi igotzea asko litzateke. Bai, horre, bueno, esan 0-3 esaten gendun, bueno, zelan ipiniko hau, ez? Eta ipinik gendun, bueno, igonde izizela 5 mendi eta berdin da zeintzuk, ez? Hor, hasierako adintarte horretan, busoirik ez dekien mendixek edo zerrendat busoidekienak, baina zerrendan ez dauzenak bebai igon leikiez. Gero 18 urtera bitarte hor gaztientzat ipini gendun, 5 igon behar da biezela 3 eremutakoek, hau da, 3 eremu horrek ikutu behar da bez, eta gero ja nagusientzako bai da 10-5 eremutakoek. Eta zema lagunek hartzen dute parte? Ba, izen emotie nahiko guretzako sorpresa izen zen, oso ondo joen zela, urtien diseinu ezberdinetan 200 bat lagunek emoten da izena. Ona. Gero ja amaitu, erronka bera amaitu, ba, 100 bueltan ibiltzen da, urte batzuten gitxitxu hau, beste batzuten gehitxu hau, baina 100 lagunen bueltan nolan izen da diseinu ezberdinetan. Eta izena emateko zer egin behar da? Hori behi izen zen beste kontu bat zelan formalizao, ez? Seguretzako zen, bueno, jentia joan daikela mendire, eskeunken buruen, bueno, izen emon bierko da, ez dakiz zer, baina bai menditaldien komentau gendule, eta, bueno, saldai.eus webgunera sartu, eta hor badau izen emoteko aukera, izen emoten dozu, baina lehen esan dako, izena ez teko zuzetan emon urte hasieran, urte bukaeran be, emon zeinki izena, eta igon argazkiak plataforma, edo bidali e-mail bat esaten amaitu dozule, eta jazta, ez? Izen emotiena gehiago da, guk apur bat kontroletako, kopuruek eta zelan du esan, eta jentia animetako, edo, baina ez da holako kontrol bat ez dugu eruten. Zuk ere hartzen duzu parte? Erabiltzaile gisa? Bai, urtero. Nola zoaz? Martxoan gaude? Ba, eurten flojo. Bai, eurten bi gonduaz, momentuz, biak Gipuzkoan, baina orduan eremuen aldetik horre bai, baina, bueno, egiz esan urte ondino luzidea eta badikotasmue amaitzeko. Bueno, zuen erronka hau, mendiak igotzeko, baina eraberean Euskal Herria ezagutzeko aukera polita da? Hori da helburu nagusia, ez? Azkenien mendizaletasuna sustatzie bai, baina hori, Euskal Herri osu ezagutzi, ez? Saiatzen gara urtero eremu ezberdinetako mendixek sartzen, eta bai da aitzakia polite, eremu horrek bisitetako eta herri ezberdinek ezagutzeko, ez? Jentiek ganera esan izen dozku, sartu dozu ez dakit nungo mendixe eta ze herri polite, gero ibiltzen gara igual, egonaz, ez dakit zen menditara, ez dakit ze ibilbidetatik, eta horrek partekatzen gure artien, eta gomendatzen, eta jentie animetan da. Aizu, eta nola ikusten da Euskal Herria tontorretik? Ba, polite, ez? Azkenien, ez da inbeste tontorra, eta hori be azpimarratu nahiko neuke, ez? Erronka honetan bai da tontorra azkenien, baina inguru naturaletik Euskal Herrixe beti ikusten da politxo, nik esango neuke dana ikusten da politxo. Magaletik ere ondo ikusten da. Hori da. Azkenien kontu da ohitura osasuntxu horrek sustatzie eta hirigunetik urten eta natura gozatzi. Zuek biak mendizaleak zarete? Ze iruditzen zaizu erronka hau? Polita. Bai. Egiteko modukoa. Hor ikusi dugu zerrenda bat, ez dakit begiraritu zareten edo zerbait ikusi duzuen, baina mendi horiek baten bat igota bazen eukaten zerbait... Nik ez dut ikusten. Zuk ez dut ikusten. Eta zu, esan duzu flojoxa marzoa zela urten, baina hor proposatzen dituzuenak denak ezagutzen dituzu? Ez, danak ez. Horri biltzen da, hori, esan dut zuet, azkenengo urteetan aike biltzen da mendixek aukeratzen, bera pezteuz ezagutzen danak, baina askotan egiten dau, mendi bat igon, eta mendi tontorrien dauela edo mendi magalien berrien da, eta ibiltzen da begiratzen, ez? Beste tontor hori, eta zein izango da, eta ez dakiz zer, eta hor, jenti ibiltzen da, ez? Danan izenak eta dakiz esan, hori zein izango da, begiratuko, eta gero begiratzen dau, eta urrengo urterako erronkan sartuko, ze politxe moten dau, eta holan ibiltzen da, orduan, ez dugu ezagutzen danak, eta, bueno, bada itzakia edo guretzako bebai erronka pertsonal moduen, ez? Jarraitzeko, ezagutzen jarraitzeko. Zuk egingo zenuke erronka maia? Nire gustatu zait, egizteko gustatu zait. Nire ere bai. Bai? Bai.
Bai, elkarrekin ez. Elkarrekin, esertzen galdera? Ez dakit. Ez dut oso ondo, ez dakit hori nola interpretatu. Nik ere ez dakit nola esan dudan. Hobeto, horrela utziko dugu. Berdin. Bueno, beste lagun bat agortuko dugu orain. Bai, alaxea, Mai Jokoetatik mendira joan gara, eta orain Euskal Herria ezagutzen jarraituko dugu furgoneta bidez kasu honetan. Arkaitz eta bere bikotekideari beste ideia bat bururatu baitzitzaien. Furgoneta batekin Euskal Herria hobeto ezagutzea. Euskal Herria furgo, horrela exe izan du beraien proiektuak. Gurekin da, Arkaitz Apalategi. Kaixo, Arkaitz, arratsaldeon. Epa, arratsaldeon ongi etorri. Arkaitz, eta nola sortu zen hau? Euskal Herria furgo? Bueno, pixka furgonetan ibiltzen hasi ginelako gure, eta ikusten gendulako beste blog batzuk eta jarraitzen ginuzten, baina, gehienak erderaz izaten, kanpoko jendea zen, eta esaten, guazen gure astea pixkat euskeraz, da Euskal Herrikoa batez publikatzen, ez? Hortik hasi zen. Gogoan duzu zuen lehen bidaia? Nora izan zen? Bai, Arabar Errioxa uste dizatzela, bai. Aurrenekotan gaina, hoxe, furgoneta zahar batekin hasi ginen, lau gauzakin, ez gendu genezer kasi, eta, pixkat abentura, ez? Lehenengo estrinaldi hori, beste furgoneta batzuk ezautzen guzten lehen di, gurasok eta ukizuelako, eta, baina gurea lehenengo hau izan zen da, bai, berezti izan zen, bai. Ja, ze argazki polita, Oso polita, bai, ederra benetan, bai. Eta geroztik asko bidaiatu duzue? Bai, desente, hori oindala 8-9 urte izan zen, eta, batez asteburutan da Euskal Herri inguru moitzen gabintzet, eta gero, udan da, este santu, nolakotan, saiatzen gara urrutixago bidaiatzen baita. Zenbatu dituzue pasa dituzuen herri guztiak? Ez, asko. Ez dakitzen bat. Baina bai, azkenen Euskal Herri mintzet herrialde guztitan izan gara, eskualde guztitan ez dakit, baina kasi, hortxe izango dira, eta herrik, danak ezinezko izango da, baina bai, desente bai. Eta herri batera iristen zaretenean, zer egiten duzue? Iritsi gara, hementxe gaude eta orain? Bai, lehenengo lotako leku bilau, bintzet suma nun egin deiken lo, eta gero, pixkat herri ikusi, gu poteo zale gara, batzuk hartu, ez dakit herri ezautu, eta gero zerbait balin badu ikusteko, eiteko, planen bat, bialdin bat, olako saiatzen olako gauzak egiten, eta hola osatzen dugu normalen. Jende asko ezagutu duzue, bidaia honetan? Bai, batez herritan, eta gero baita, olako kedadak egiten die, pandemia ondorenetik ez tegoen, baina lehenago egiten ginduzten, tarteka kedada moduko batzuk, furgoneta zale juntatzen dien olako ekitaldi batzuk, eta hola, bestela, herrita juten ganen, area baten garenen, ondoko kin, beti itzeitezu, eta bai. Eta astebururo egiten duzu bidaia bat? Ez, astebururo ez, nahi bai. Baina sarri bai? Bai. Hilen 2-3 nik uste bai, egiteko. Eta nola planifikatzen dituzue, adibidez, urrengoan ona joan behar dugu edo ara, edo nola planifikatzen duzu hori? Piskat ezautzen ez deunan arabera, balin badu zona bat ez deuna ezautzen, piskat hor saiatzen gabilatzen, ze ikusi lehiken, zein lehiken, eta gero, baita moitzen asko ekitaldi arabera, ez dakit, olako azoka berezi badaula, feste egun badaula, ez dakit zerbait berezi badaula, piskat aprobetsatzen dugu, bidaia horren ingurun antolatzeko. Azkena nora izan zen? Zein, barkau? Azkena? Horioa. Ara! Xebi! Zuzten maialen? Jode! Hori hori ere bidaiatu daiteke. Bai. Desente juten gara, bai. Zu pasa bakarrik egiten zara. Sartu ere egin daiteke, ez da? Segi. Eta ondo, zer moduz Orion? Ondo, bai. Gaina aukera ugari dauzke horiok, gu kanpina juten gara normalen, baina, aka gune bat egin du, zean, antzubi inguru hartan, eta, aukera diferente badare, eta bai. Du desente juten gara, bai. Zuek ondoren blog batean biltzen dituzue zuen bidaia edo eskapadatxo guzti horiek, jende asko jartzen da zuekin harremanetan? Bai, hasiera izan zen blogen, gero bloga zabaltzeko sare sozialak eta sortu ginuzten, eta ben kasi sare sozialetan movimentu gehiago dau, blogen baina, hola gertatzen da. Eta bai, jende asko galderak eta egiten diut, sare sozialetan bai, eta honeago, hemen zein leike, nun loin leike, batez loleku izaten di jendeen zalantza nagusie, nun loin leiken ez, furgonetak. Bidaiatzen duzue furgonetan, ezta? Furgoneta zuentzat espazio berezia izango da, kutxuna izango da, ezta? Bai, hori da, azkenen da etxe txiki bat, gurpil gainean, eta,
Azkenen die 10-15 metro kadratu, ez da espazio hondie, baina, bueno, gutz behar deuna bintzat badauke, eta bai, gutzako berezi, Aipatu duzu hori ora behin baino gehiagotan joan zaretela esate baterako, baduzue txoko berezirik edo benetan harritu zaituen lekurik Euskal Herrian? Harritu askok, bai, zati, espero gabe igual jun eta ez usten harrapatzen zaitulako, ez? Adiz, Araban eta leku asko ez ginuztenak Gipuzkoarrak eta ez ginuzten ezautzen, eta harritu ingatxunak gustatu zaiunak, ez? Eta gero, ez dakit, iparraldea beti gustatu izan zaitu, zubero desente biligea, Nafarro iparraldea eta ere bai, zonoik. Eta ibilbide horietako asko liburu batean bildu dituzue, eta oraintxe aurkeztekoak zarete, ez da? Bai, da trenetzen. Ostegunean aurkeztuko duzue. Hoi da. Bai, pixkatzan forma emateko modu bat, ez? Blogen egindako lan horri, esatezu, horra material bat, urte desentetan osatzen jun gana, eta bikotekideak izan ditzen, zer diztezu bialtzen zea batea, argitaletxe batea, ez? Eta pentsau gendun zu argitaletxekin, eta pixkat filosofioi badaukielako, lehen aipatzen zuna, ez? Euskal Herriko osotasun zea bat hartzen dolako, eta pixkat gure filosofia ere bidalako. Proposa gendun, da gustau zitzaien, eta, aurrea. Eta zer topatuko dugu liburu horretan? Dio, 25 ibilbide, plan, nola izateko, Euskal Herrin barrena iteko, herrialde ezberdinetan, eta asteburu pasa, 3-4 eguneko ibilbideek izan dizke, pixka ze ikusi, nuloein, holako gauzak. Eta hainbeste txoko ezagutu ondoren, zuk nola eskribatuko zenuke ezagutu duzun Euskal Herri hori? Lehen esan detena, ez? Leku asko garritu ingaituela, ez? Ez dezu, ez? Araba, Gipuzkoar baten ikuspegitik adidez, o Nafarro beheraldea, lehorra horie dana, ez? Baina gero ikustezu, gauza pila darela, leku pila darela, interesgarri dienak eta mezidunak ezautzek, ez? Eta askotan esaten duna, ez? Ez da urrutia joan barri, txoko politiak bilatzeko. Arkaitz, urrengo bidaiatxoa nora izango da? Beti gaitz, bueltaka, ez dakit, asteburu honetan nahi dugu kostaldea jun bintzet, bai. Kostaldea nahi jun, eta egualdik laguntzen duen, zeti horrek askotan horren arabera gora o behera jun, erabakitzen dugu, pixkat, esatezu, kostalden txarra balima da, eskoazen Nafarro beraldea, edo alderantziz, ez? Pixkat horren arabera. Zuen jaut, Arkaitzekin furgonetan joango zinatekete? Gustora. Euskal Herria bisitatzera? Gustora, bai. Furgoneti ez tegotelako, bestelan, bai. Eta zuek, zaleak zarete? Mutriku ezagutu duzue, sakonki, esango dugu, baina beste herriak ezagutu zaleak zarete? Bai, aldanian behintzat erten eta beste herriak ezagutzi hori plazerra. Justo, ez da pelota itxiarren, baina jarraitzen dut Arkaitz zare sozialetan, eta egon gara, orain dela pare bat egun iritzitza du Pirinaica aldizkaria etxera, eta badator horre anuntzio, eta esaz bikoteak esan zian, hau erosi behar dugu, eta betxu, kasualidadea. Orain denborarekin pixkanaka furgonetak eta usteko talo egiteko lekuak ere ari dira prestatzen, ez da? Bai, ez da, gehiago. Oain di, Europako beste herrialde batzun da alden, pixkat atzeatu xago, baina geroz da leku edare. Bintzet, ez bada hortako bereziki prestautakoa, bintzet baimendutakoa izan deia, ez? Zete askotan ez dezu, parkin batekin igual gaua pasatzeko nahikoa dugu. Baina, debekuik eta ez da bitarten, ondo, moldatzen gara. Arkaitz, kanpoan asko ibiltzen zara, Leirek eta ongi ezagutzen duten Mutrikuzuk zure herria, ongi ezagutzen duzu? Bueno, ez da. Ustez, bai. Aizu, eta Euskal Herrian bidaiatzeari buruzari gara momentu honetan, Euskal Herritik kanpora, badukazue ametxen bat nora joango zinateketen gustora? Asko. Leku asko. Mendire, Pirineoetara joteko itxura dekogu adibidez, asko, baina hortik aparte be, niri adibidez mendire bada edo zin lekutera gustuko jaten. Leku asko hau ez da, bisitatzeko moduko. Bai, nik ezingo noan bat aukera, bat esan horrana egunez. Aukera bari mago. Osondo. Bueno, momentuz behintzat gozatu dezagun Euskal Herriari buruz, jolasen bidez, mendi bidez, furgonetaz, edo bakoitzak gustu duen bezala, eskerrik asko hemen izategatik benetan lauroi, eta ondo pasa, eta bizi Euskal Herria. Ongi izan. Eta beste plan bat gaur aurkeztu da Zeit Festivala, EITB-ren Bilboko egoitzan bertako artistak, datak eta berrikuntza guztiak ezagutzera joan da, Izaskun Moiano eta bideoak arri dugu.
egun besterik ez dira falta, Zeit jaialdiaren bigarren edizioa ospatzeko dakizuenez, apirilaren batean izango da, Barakaldoko beken eta taula gainean goi mailako artistak ikusi eta entzuteko aukera izango dugu. Tartean, Nogen, Zahara, Zetak, Esnebeltza, Samantha Hudson eta beste hainbeste. Gaur bertan egin dute aurkezpena, EITB Bilboko egoitzan, hemen. Zeit jaialdiaren lehengo edizioaren arrakastaren ostean bigarren bat egon behar zen, eta nola datorren bigarren hau? Izugarrizko taldeak eta artistak ditugu, goizeko 10:00 irikiko dugu jaialdia eta gaueko ordu bitan itxi beraz ditugu, ordu pila, danen artean ondo pasatzeko, dantzatzeko, estenatoki gainera artista pila igoko diat, eta ez hori bakari, baizik eta estenatoki kanpoan ere artistak izango ditugu, Euskal Travestiak, Elektropoioiek, Kukai dantza taldea, Jaizkibel, zotori barko zea ezta? Noski, Hombre, buruz. Bi ezenatoki eta kanpoaldean ere sorpresaren bat edo beste ikusteko aukera izango dugu. aztokagune izango dugu, fotraken gunea mundu guztiak jan eta edan alizateko, izugarrizko jaialdia izango da. Zeinen ederra izango den. Ai, eta zein ondo pasako dugun. Eta zema dantzatuko dugu, norengo gunean agujetak. Bueno, hasiera batean, Zeit Festivaleko bigarren edizio honetan, Zetak ezen ikuskizuna eskaintzekoa, baina entzuleen edo zaleen presioz edo beraien hitzak kontuan hartuta, animatu zarete, eta gainera, ireki egingo duzue, jaialdea. Animatu gara, baina erabateko presio, estremoa jaso eta gero bai, oso kurioso izan da. Instagram bidez, iragarri zenuten, zuek zuen planak hankaz gora jarri genituela. Zure bozka eta beste batzuekin, ikusi genuen han izan behar ginela, aurten behintzat, bai. Zelako ikuskizun berezi askaini diguzun, tarte honetan? Esker mila unitz, ja egierran izan da nahiko improvisatua, nahiko goiztiarra, baina, gustatu bat zaizue, posten naiz, ni gustora jo dut. Bueno, Zeit Festivalean entzungo eta ikusiko zaitugu. Bai, hoi da. Milaka pertsona zurekin batera beste egongo gara. Errantzia daten gu gaudela janari eta edari postuen onduan. Orduan jendia egongo da fijo. Nahi baldin baduzu nik hartuko zerbait eta estenatokira igoko dizut ola momenturen batean jateko abestin artean eta... Bale, katxi bat edo igual ongi. Batu hain da? Bai. Juhu! Zeit Festivalaren bigarren edizio honetan gazteak bere lekua izango du eta ez da txikia izango, eszenatoki nagusiak gaztea izena eramango du. Euskal artistak eta nazioartekoak parean jartzea eszenatoki berdinean eta oihartzun bera ematea, hori gazteak egunero egiten duen zerbait da, orduan bertan egon behar ginen. Iaz egin zenuten irratsaio bat, bertatik zuzenean, alegia, zuen entzuleen gana hurbildu zineten. Hori da, horten ez gara irratira joango, horten bakarrik YouTube bidez egingo dugu, ikusentzunezkoa izango delako, segurazki 5:00 7:00 egingo dugu, eta orduan Bikoren emanaldia izango da, sorpresatxoren bat egongo da horrekin lotuta ere bai, ezin duguna komentatu. Euskal Travestiak ere bertan egongo zarete. Bai, horri ingo ditugu 3 show, eta horri izango geha 10 travesti, bakoitzak dauken aniztasuna eta bere talentu erakusten. Eta baita gure showan bidez nahi dugu hori erakutsi ez, aniztasune, bai pertsona bezala, baino drag bezala, eta bakoitzak dauken talentu hori baita anitze dela. Albina Estarra da astere, bertan izango da zuekin. Musutxu bat, Albina. Izasko Moiano, eskerrik asko, eta zein ederra izango den orain datorrena. Bera, Zeit Festivalen ere izango da, baina ostiralero bezala, platoan daukagu gurekin, biba Albina Estarda! Kaitxa! Ai, zer modu! Arratxaldean, Albina! Ai, ama! Bueno, Albina, orduan Zeit Festivalean izango zara. Ai, Euskal Travestiak. Esan dezakezu edo aurretu dezakezu zer egingo duzuen gutxo gara bera? Zerbait? Travestismoa eramango dugu. Beraz gu bakizu kolorea, anistasuna, brillia eta luma eramango dugu Zeit festera. Baina zer egingo duzue? Funtzio bat egingo duzue edo saio bat egingo duzue, ala beste zerbait? Zerbait aurreratu dezakezu? 3 emanaldi izango ditu. 3? 3 emanaldi, bai. Gu kontzertuen artean bertan egongo gara salseatzen. Eta hori, momentu zeri kontatuko kontak. Eta luka pentsatuta daukazu, Albina? Lukak egindak. Lukak, pluralean. 3 luk. Bueno, 3 gutxien. Ez dakigu. Bueno, hor utziko dugu. 3 gutxien. Dena sorpresa, Dena prest. Bai, dena prest. Beno, Albina, gaurko gaiari buruz, bai. Horri buruz pista gehiago emango dizkiguzu. Gaur bikotei buruz egin duzu ikerketa. Zuk uste duzu bikoteak idealizatuta dauzkagula? Ez dakit idealizatutak ditugu, baina egia da guztiok ez bilatzen dugula edo
norma hori dela, ez? Bikote bat izan behar dugula, bikotearekin bizi behar dugula, bikotearekin gure bizitza sortu behar dugula, ez? Eta bikote tradizionalaren eredu hori aldatzen doa? Ba ez dakit aldatzen doan, ze azkenean bikote tradizionala beti da berdina, ez? Bi pertsona eta monogamoa eta itxia. Eta betianik egon dira beste relazio mota batzuk, ez? Baina gaur egun ikusgarritasun gehiago ematen diegu hauei eta erakusten dugu norma hau den arren beste aukera asko daudela. Kalera atera zara, horri buruz galdera egitera, ze sumatu duzu? Mundu guztiak iritzi berdina edo antzuka daukala. Gutxienez gazteen gantzu, jende gaztearekin egon gara gehien bat, eta bai. Ikusiko dugu? Ikusiko dugu. Venga, ikusiko dugu kaleko jendeak zer uste duen erlazioi buruz. Zer uste duzu orokorrean harreman osasuntsu edo orekatuak ditugula? Gaur egungo gaztedian behintzat esango nuke eset. Uste orokorrean bai. Ez da lagunen harremanetan, ez da bikote harremanetan, bez, ez dut uste direnik harreman osasuntzuak. Ez behar bezain beste. Saiatu gaitezkela harreman osasuntzuak ukitzen, baina gizarteak erakuste egula toksiko izatea edo dependentzia. Txikitatik erakutsi digute harreman toksikoak izaten, botere harremanak izaten. Uste duzue telesaietan edo ikusten ditugun harremanak toksikoak direla, ditugun erreferenteak toksikoak direla? Bai, adibidez, La Isla de las Tentaciones ikusten dugu eta hori super toksikoa da. Bai, txikitatik eta bai orain ikusten ditugun telesaiak bai Isla de las Tentaciones edo lakoak dira kriston harreman toksikoak eta daude oso normalizatuta. Eta igual ikusten badituzu ikuspuntu kritiko batetatik, pues igual izan alda bakarrik denbora pasa moduan, baina dau jendea ikusten duena hori eta hartzen duena hori modelo moduan, orduan. Guazenen ere bakarrik pareja monogamoak daude, eta 180 heteroak, orduan. Saia euskal kulturan ere gaztei bideratutako telesaietan hori bakarrik ateatze hori ikasiko dugu. Ezki izan gara ezituak monogamian eta pentsatzen dugu erlazio osasuntzuak direla monogamoak, baina ez dut uste, bai lagunen harremanetan ez ditugu bastante lagun, orduan ez dira monogamoak, eta bai uste dut bikote harremanak ez direla izan behar monogamoak, eta izan behar direla askeak, eta momentu bakoitzean sentitzen duzuna egin, bai bestea errespetatzen beti. Eta zer da garrantzitsua edo beharrezkoa harreman osasuntsu edo orekatu bat izateko? Lehena ez konfiantza. Konfiantza bai ala bai beharrezkoa da, eta komunikazioa egotea bestearekin hor. Bakoitzak faktore batzuk esango lituzke. Ez dakit, niretzako askatasun hori, ez? Nahiz eta bikotekide izatea, bakoitzak askatasun hori eukitzea, eta beste pertsona ondo ulertzea, eta ondo sentiaraztea, besterik gabe. Bai, orokorrean bai, baina dudari gabe. Geroz eta gehiago ari gara erlazio monogamoak alde batera guzti, baina ez, orokorrean jende gehienak erlazio monogamoak gauzka bai. Komunikazioa, emozioen azaleratzea nola sentitzen zaren momentu oro, eta lehentasunak jartzea. Eta zure burua lehenestea beti. Ze interesgarria, Iztun paregabeak, Bai. Eta ez noa esatera praktikan ez dela horrela, baina teorian behintzat nik uste dut nahiko irekita gaudela, orokorrean, Edo ari garela gutxienez, irekitzen ari gara, nik esango nuke baiet. Guztiek esan dute, azkenan askatasuna behar dugula, edo hain itxiak izatea ez dela batera onuragarria. Baina zuk uste duzu gehiengoak bikote harreman baten barruan irudikatzen dugula gure burua? Nik esango nuke baiet, ze hola izan gara ez zituak, eta beti erakutsi digute bikote bat izan behar dugula, eta bakarrik horrekin egon behar garela, eta zure media naranja edo bilatu behar duzuela bizitzan. Oso interesgarria baita ere, bikote harreman osasuntsuei buruz hitz egiten aritu garenean, lagun harreman osasuntsuei buruz ere hitz egin dugula. Claro. Ze harremanak ez dira bakarrik bikotearekin, lagunekin, familiako ekideekin, lankideekin, guztiekin badugu harreman bat, eta beti landu behar dugu harreman horiek alik eta osasuntxuen izatea. Herritarrei eman diogu ahotsa, aditu baten iritziaren entzunaiko genukezu Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle batekin izan zara. Hori da, Amaia Agirrerekin, egon naiz, berak lan oso interesgarri bat egin du harremanei buruz, eta berak kontatu digu, ze ondorio atera dituen lanetik. Jakin nahi dugu, bai? Bai, ikusiko ditugu Amaia Agirrek atera dituen ondorioak.
kalean ibili gara jendeari galdezka erlazioi buruz eta jendeak iritzi ezberdinak ditu. Zuk honen inguruan egin duzu ikerketa bat, ezta? Nolakoak dira gure erlazioak edo gure harremanak? Gaur egungo zerbait edo, saugarri bereziak edo esango nuke uste duguna baino ezain parekideak behintzat, uste duguna baino gutxiago bat direla, uste dugu asko aldatu dela eta egia da gauza batzutan aldatu dela, sorionez, gauza batzutan zentzu honeagoa zela, baina ez dela norabide bakarreko bide bat, batzutan atzera pausoak ere badaudela. Azken urteetan gero eta gehiago entzuten ditugu, poli maitasuna, erlazio irekiak eta holako hitzak, gure erlazioak edo harremanak aldatzen ari dira. Ez dakiz ze puntutaino praktika berriak esan daiteken zeolakoak existitu izan diren beti, baina bai kontzeptualizazio berri bat edo. Ez dakit ze puntutaraino bakarrik terminoan aldatu den eta esai beste edukian edo ze puntutaraino berritzaileak edo desigarriak izan daitezkelako gure gizarte bikote zentriko honetan hori aldatzeko beharra batzuk sentitzen dugu edo uste dugu osasuntsuagoa izango litzatekela aldatzea. Baino, edukian baita ere aldatzea, eta zein beste bakarrik forman, eta kontziente baita ere bersortzen ditugun botere harremanak, bikote harremanetan ere ematen direnak, eta zer desberdinkeriak sortzen diran, beste aldagai batzuk kontutan hartuz, baina bereziki baita ere gizonen eta emakumeen arteko desberdinkeriak, eta... Zuzuk adibidez ikusi desberdintasuna orientazio sexualarekiko? Desberdintasunak edo desberdinkeriak birsortzerako momentuan bai, eta oso bereziki adibidez, zaintza eta etxeko lanen banaketan. Badago gauza bat ingelesez kontzeptualizatu dutela child penalty edo, ume bat izateagatik zenbat diru sarrera gutxiago edukiko dituzu urrengo urteetan, urrengo 5, 10 urteetan. Eta ikusi da oso argi bikote heterosexualetan adibidez, emakumeak nola galtzen dituen diru sarrerak, eta ia inoiz ez dituela berriro parekatuko bere bikote gizonaren diru sarreretara. Eta bikote homosexualetan, baina bereziki bi neska direnean, adibidez, ez da hori gertatzen, eta bai, ama ordun geratzen dena, igual pizkat gutxiago, baina gero berdinduko ere. Horrek zer esaten digu, etxeko eta zaintza lan hoien banaketa askoz parekideagoa dela. Eta uste duzu erreferentetzat ditugun harremanak, igual telebistan ikusten ditugunak edo kalean ikusten ditugunak ere, orekatuak direla, osasuntsuak direla? Genuke esango parekideak direnik inondik inora ere. Kontua da, nik uste dut hor muinean badagoela zerbait, maitasuna romantikoarekin bukatu nahi dugu, edo berdefinitu nahi dugu, edo zein da planteatzen dugun alternatiba. Osea, alternatiba zer da, gizarte individuo isolatu ez betetako gizarte bat, non inolako konpromesuri gabeko harremanak sortu nahi ditugun, ghosting praktika egunerokotasuna bilakatu edo nahi dugu benetan beste harreman mota osasuntsuagoak edo parekideagoak eta sortu, nik uste dut baietz hori nahi dugula sortu, eta harreman sozialak beharrezkoak ditugu eta desiragarria da. Kontua da zein da eraikitzen dugun alternatiba eta nik uste dut momentu hortan gaudela baintxe bertan. Eta etorkizun hori begira uste dut lortuko dugula harreman orekatuagoak izatea? Nik badaukat esperantza, eta unibertsitatean gazteekin daukagun harremana, eta badaukate esperantza, eta ikusten da, gauza batzuk naturaltzat hartzen genitunak gu, adibidez, orain dela 20 urte, gaur egun ja ez dituzela hartzen, eta esperantzarekin nik etorkizuna bai ikusten dudala zentzu hortan. Mila esker, Amaia, gurekin izateagatik, eta mila esker egiten duzun lan zoragarriaren gatik. Eskerrik asko. Amaia, mila esker, oso interesgarria Albina. Zuk azpimarratu nahi zenuen, kontua ez dela ze harreman mota, baizik eta nolakoa den edo kalitatea, ez da? Hori da, lortu behar dugu erlazioak izatea osasuntsuak, parekatuak, hori da garrantzitsuena. Horregatik nik argitzen dut, erlazio monogamoak ez direla negatiboak, esaten dugun erlazio monogamoak eta ireki behar dugula burua. Erlazio monogamoak ez du zergatik negatibo izan behar edo toksiko izan behar. Erlazio ireki bat ere toksikoa izan daiteke. Lortuko nahi duguna da, harremanak planteatu behar ditugula eta kalitateare hobetu behar dugula. Bai. Albina, ez tarot, ezikarik asko, ea hurrengoan Zeit Festivalen erabiliko duzun luko hietako bat zein den pista ere bat ateratzen dizugu. Venga, segatuko nahi. Ea lortzen dugu. Pista ere matekareko dut, bai. Pasuko du zerbait, ezikarik asko, Albina. Berdin. Eta aurrera goaz gaurko saioarekin, Txomin Artonalen Belar Ostoak diskoa aspaldiko kontua zen, orain berrinterpretazioa daukagu, eta benetan talde artista haundi batek aurrera eramango duena bikide, bi ordezkari ditugu aurre mengurekin, Jon Gurrutxaga eta Urbil Artola, Arratsaldeon. Aizu Urbil, aitari zer iruditu zaio, Belar Ostoak bigarren hau? Asko gustatu zaio. Bai? Bai.
Bai, ezagutu zuen ja prozesua nahiko aurreratua zela, eta hasieratik esan zian, lan polita egin genula, eta beretzak oso kontentzegon. Nik uste dut bilakatu dela segurasi lehenengo fana, esaten den bezala, gehien entzun duen pertsona izan daiteke, bai, disko hori. Jon, eta zen musikari banda batu zareten proiektua aurrera eramateko, Bueno, ez dakit, egia esan Hurbilek proposatu zigun pixka bat gertuko lagunei, eta berak ikusten zuen pixka gu hor konpromiso bat hartzekotan geundela, eta ongi erantzungo genuela, gure jendengatik eta bar, eta hor kartu gara lagun talde poli bat, eta gustora esan. Berehala izango gara zuekin eta zuek gurekin, zuek guztiokin berehala iragarkien ostean, belar ostoak ez galdu. Arratsaldeon, hemen gara berriz ere, eta Jon Artano ere gurekin. Hemen da, Jon. Zuke geltokiak errepasatuko dituzu, ezta? Bai, ohiko legez. Bi gonbidatu, baina 3 leku. Bai, 3 leku eta 2 gonbidatu, bai. Oso ondo. Oso ondo, aurkeztu ditzagun, gaurko 2 gonbidatuak, talde oso baten ordezkari gixara datozenak, gogoratzen zarete Txomin Artolaren belarrostoak aspaldiko disko hura, berrinterpretazio bat egin dute, kantu zoragarriak sortu dituzte, eta horiek aurkeztera datoz. Biba Hurbil Artola, eta biba Jon Gurrutxaga, biba belarrostoa! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Arratsaldeon Hurbil! Arratsaldeon Itxu! Arratsaldeon! Bueno, Jon eta Hurbil mila esker etortzearren, lehenik eta behin. Esan dugu belarrostoak disko mitikoa berrinterpretatu duzuela, baina Jon, ez da disko bakarra, 2 disko dira. Bai, hala da. Argitaratu da disko originala, 2018an grabatutako ura, eta guk egin dugun interpretazio hori disko bikoitzean. Bai, zuek egin duzu zuen berria eta aitarena, baina birmasterizatuta, ez da? Azalduko diguzu zer den prozesu hori ongi ulertzeko denok? Nik ere ondo ez dakit zer den, baina maiz egiten den gauza bada garai bateko diska horiek, ez? Bermasterizatu zer den, gaur egungo volumenatara ekartzea nolabait, ez? Orduan egiten etzen prozesu bada, eta orain gaur egun urte batzutatik onera beti egiten da disko berriekin, ez? Orduan hartzen denean aspaldiko disko bat, joera izaten da gaurko sonidora ekartzeko modu bat izan daiteke, ez? Eta da pasatzea makina batetik eta volumen kontuak ajustatzea pixka bat. Horraztu egiten da pixka bat, ez da? Bai, alako zerbait da. Jon, orduan Txomin Artolaren disko hura, orain dela 54 urteko diskoa bermasterizatuta, nola entzuten da? Nik zarra entzun dut. Bai. Bai, bermasterizatuta, uste dut, ez du dala entzun. Aurreko diskoa neukan Hurbilek pasata, eta gero ez nahiz asko entzutekoa neuk egindako grabaketak eta horrela, eta disko berria bai entzun dute pixka bat, ensaiatzeko eta gogoratzeko gauzaketa, baina disko originala zarra da. Entzun beharko dut berriro, igartzen diodan hobekuntza hori edo... Eta Hurbil, aitaren lana berrinterpretatzeko garaian, ze bide hartu duzu, Hartu dugu, lehenengo erronka zen pixka bat musikariaen gan pentsatzea, zeinekin egin dezaken hau. Buelta dexente manizkion hasieran, baina ja puntu batetik aurrera argi ikusi nuenean, ez? Jonekin, Danirekin, Antxonekin eta Andonirekin egin nahi nuela, banituen idea batzuk, kantu batzutarako, baina laguntza handia izan du Dani Benegasena ere, pixka bat norabide ezberdinak emateko kantuei ere bai, ez? Konponketa ezberdinak egiteko gero importanta da hau ere esatea, Danik lehenengo diskoa etzuen ezagutzen, nik oso ondo ezagutzen nuen. Eta nire parametro horietatik atetzea interesantea da ere bai, beste norbaiten ikuspuntutik, ez? Eta Dani horretan oso ona da, eta nik uste dut lan polita egin dugula denen artean, ez? Eta egile originalari galdetu aldi duzu, zerbait. Aparteko ez duzu, Ja, bai, noski. Ez hasieratik etzekien, ez zituen kantu konponketa guzti hauek entzun, baina momentu batetik aurrera erakutsi nizkion eta joan zen pixkanaka bere neurrian asimilatzen. Barrenak edo? Bai, seguro baietz, bai. Bai, berak kantu horietako asko segurazki aspaldian entzun gabe zituen.
Eta niri gertatu izan bezala pixka bat, ez? Berriro entzun ditut aitzaki honekin kantuak eta pentsatzen dut berari ere gauzak mugitu dizkiola, ez? Bost musikari zarete, Jon, gero denak izango zarete hemen, por cierto, abesti bat abesteko. Zu nola batu zinen taldera? Bueno, azkenengo urteetan Hurbilekin nabil hor zuzenekoak eskaintzen, duela urte batzuk ezagutu ginen, eta justu nire azkenengo diskoa berak parte hartu zuen ere bai, gitarra, La Pestil gitarrak eta jotzen, eta gero zuzeneko pilo bat eskaini ditugu elkarrekin, prozesu horretan ere harreman oso ona egin dugu elkarrekin, lagun izanik, eta horrela pixka suertatu zen. Berak proposatu zidan parte hartzeko aukera, eta niretzako hori bada egizan oso posik. Eta gero beste taldekideak esango izkizu ezen zintzen. Hori, Antxon Sarasua dago teklatuetan, Dani Benegas aipatu du Hurbilek, gitarretan, eta gaur etorri da Ander Zulaika perkusioan, baina diskoa grabatu zuen Andonik, eta gaur ezin izan dut horri, baina hor dabil gurekin emanaldiak eskaintzen, eta bera grabatu zuen diskoa. Eta proiektu hau, Loraldia jaialdiaren barruan, hor sortu zen lehen txingarra, nola etorri zen, eskaintza hori edo ideia hori? Bai, bertatik bertako zuzendari artistikoa jarri zen erigin harremanetan Loraldia gauzatu behinon urte terdik lehenago gutxi bera, hau proposatzen, eta gauzatu zen emanaldi izan zen justo duela urte bat, ingo du martxoaren 22-23 ez dut goratzen orain ondo zein izan zen eguna, behinon urte bat, betetzen da orain, eta horrela izan zen, bai, beraien proposamen bat. Hau zuzenekoa ora eramatea, nire aitak 78an egin zuen disko hau. Nik nahi nuen modura, eta nahi nuen jendearekin. Lanak eta lanak dode, pentsatzen ari nahiz, ze izan behar duen Loraldiako zuzendari artistiko izatea, da dei hori, ez dakit deiz, ze gauz, ze privilegio hori egiten, ez da hori oparia. Zuketzen nuen pentsatu ere egingo, hori egiten amaituko zenuenik behar bada, ez da? Inolaz ere, ez nekien ere Loraldiak horrela funtzionatzen zuenik ere, ez? Pixat, jaialdi berezia da zentzu hortan ere. Egiten dituzte lotura ezberdinak, ez? Sortu egiten dituzte gauzak. Hori da. Eta polita da, zentzu hortan, ez? Eta, bai, horrela izan zen, bai. Jon, badazken finean hau modu bat baita ere, garaibateko euskal musika berriz ere, lehen lerrora ekartzeko? Bai, egia esan, seguraski jende askok ezagutuko baitu Txominen lana, baina beste batzuek agian ez. Eta, polita da, garai hartako musika, beste modu batera aurkeztu, garai hartan euskal kulturari ere halako bultzada eta indarra eman zioten artista horiek gogoratu, eta garantzitsua ditzen zain. Txomin Artolaren belarroztoak lanari buruz ari gara, eta bera entzun gabe, ez genuke geratu nahi, beraz, ikus eta entzun dezagun. Txomin Artola! Baserriko ate zabalak irekiak eta prest daude, uztaileko belarri garrak mantxo doan orga betetzen du. Navarra eta berde nazi artian argia jostari, eta hango zataia besatarak bilaka. Hortxe naiz laguntzen, organetzana iritsi naiz, hanka bat bestearen gainean nuela. Hurbiltzuke 6 urte zenituen, ez da? Aitak diskoa grabatu zuenean, baina zuretzat berezia omen da. Zergatik? Berezia bilakatu da arrazoi askorengatik denbora pasatu izan den neurrian, gero eta gehiago. Hasiera horregatik, segurazki lehenengo kantu horiek aitak sortu zituen, ni arre bat abion gazteak ginela, txiki-txikiak, aurrak, etxean, 75. urtean izan zen, gero hortik 3 urtetara kaleratu zuen diskoa, baina 75. urtean bazen itxialdi bat, orduan politikoa zena, Franco diktaduraren menpean ginen, eta orduan aita babestu zen pixa bat Whitmanen
liburuan, Lips of Grass liburuan, eta hitzak euskeratzeko, eta kantu berriak egiteko, eta nik horrela ezagutu nituen, ez, modu natural batean, horrela nire pixkan garatzen joan nintzen, ez. Eta gero denborantzear, nik aurra gerela ez ditugu gauzak horrela ulertzen, ez? Hitzen sakontasuna eta pixkanaka joan naiz ikusten zen mamia zuen disko horrek, ez, horretik prozesua ere aberatsa izan da zentzu hortan. Eta orain zuen kantu bat, Belarrostoak proiektu horretako kantu bat gozatzea gustatuko litzaiguke zuekin, Jon, ze kantu joko diguzue? Lurrosoaren erasoak. Ederki, eta zuen zai bertan dituzue, Dani Benegas, Andoni Etxebeste eta Antxon Sarasua. Beraz, nahi zuenean, hartu lekua. Eta gu gustora asko gozatuko dugu hori. Bai, etzartano? Emozionalta. Nik enuen ezagutzen diskoa, aitortu behar ez nuela ezagutzen, eta bikaina iruditzen zaiten entzun dudan apurra, ona etortzeko eta zoragarria ideia. Berriz gainera hurbili eskatu izana, eta diskoa sortu izana, idea zoragarria. Eta berak esan du, ez da, ita ere pozpozik dagoela, hori ere garrantzitsua da, egilea pozik egotea. Bueno, guk entxego entzun dugu eta zoragarria da, beraz, Jon, orain gozatuko duzuzuk. Eta zuek ere, etxean gozatuko duzu zuekin, presbaldin badaude, Belar, Ostoak. Zezakeen hiri bat ikusi nuen ametxetan adiskideen hiri berria zela egin nuen amets etzen elkar maitatzeko zuten odio gartxua bezain gauza handiri Bere begirada eta mintzo guztietan Lurrosoaren erasoak ezin garaitu zezakeen hiri bat ikusi nuen ametxetan adiskideen hiri berria zela egin nuen amets etzen elkar maitatzeko zuten amodio gartxu bezain gauza handiri gainerako guztia gainditzen zuen amodio horrek tenore guztietan nabari zen hiri honetako gizonen Bere begira
Gastoak, hola, enkantua. Guzil eta burru etorri hona, zuei eskerrik asko, ederra izan da kantua zuekin batera zuzenean gozatzea. Beti, ederra, bai horixe, musika zuzenean ikustea. Horia, eta noiz ikusi zaitzaketegu zuzenean, Hurbil edo Jon, nahi duzuenak, Maiatzian. Data bat eman dezakezue? Maiatzian... Maiatzak 12. 12 da. Maiatzak 12, ostirala. Ostirala, Bergarako seminaixoan. Ono? Hori da, esote baterako. Oso ongi. Jon, gozatu duzu? Ikierri. Bai? Bai, ikaragarri, bai. Bai? Bai, badu zerbait itxaskorra edo... Aldi berean erritmoa eta aldi berean sosegua ematen duena, eta bai asko gustatu zait. Ba, oso ongi, baina orain lan egin beharko duzu. Ederki, lana, txaplanean egoten gara hemen. Eta ba, geltokiak egingo ditugu, hola? Hori da. Ederki, 3 geltoki, gaur bi gonbidatu eta 3 geltoki, eta eurekin hasiko nauk. Bai, aurrera. Hurbil, aurreneko geltokia Hondarribi. Hondarribi, pentsatzen dut, agian diskoarekin lotura duelako, lehen aipatu duan 75 iskanbilatzu eta zurrunbilatzuarekin. Edo arrazoi gehiago ere badaude. Bai, pixa bat hildo hortatik, bai. Nik lehen harremana belarrostoakekin orduan dudalako, ez? Oso txikia izanik ere, belarri hauetatik horrela sartu zelako, ez? Aitea prozesu hortan zela, sortzez lan horietan ari zela, orduan entzun nituen, eta niretzako berezia da, segurazki horregatik, bestalde gerora ere, Arreba eta Biok parte hartu genulako disko horretan, kantu bat egiten, justo gaur egin dugun kantu hau, kantatu genuen, Arreba eta Biok, eta bertan etxean ikasi genuen modu bitxi batez ikasi genuen hau, porque letra hauek ikasteko nahiko zaila dire, bi aur txikirentzako, ez? Ulertzen ditugu ametxetan eta horlako hitzak sueltuan. Eta zuen aitak nahi zuen, edo garbi zuen, semea eta alaba nahi zituela diskoan, edo? Idea hori zuen, ez? Idea hori zuen, eta ikasi genuen horrela, ekarri zuen kasete bat gure jolastokira, eta berak maketa moduan grabatua zuena gitarrarekin eta bere ahotsa soilarekin, hitzak horrela ikasi genituen, errepika, eta barneratu genituen horrela, ez? Eta ikasteko modu bat zen, gara. Jolas gelan edo zuen Bai, konturatu gabe, horrela ikasten genituen gauzak. Ederra. Jota, beho, bestea, datorkidana da, 75ean hasi baldin bazen behartutako itxialdi politiko hartan etxean lanean, eta diskoa 78an grabatu, denbora eman da egositako lan bat izan zela alegia. Bai, ez dakidana da, testu horiek lehenago itzuli zituen edo ez, lanketa hori egiteko abestiak ateretzeko, alegia, baina lana ematen du noski, ez? Horrelako testu batzuk itzultzea eta gero ere taldea osatzea ondorenean grabatzeko, ez? Eta pentsatzen dut hor denbora bat eraman zuela ere hartu ziola horrek, ez? Pixa bat taldea antolatzea horretarako ere. Eta peintzat, Hondarribiko laurreneko geltokitik bigarren gora mugitzeko, txingudi badia atzian laga, eta pasaber gara Donibanen Loitzunera, hor bakanal estudio daudelako. Eta horra eramango zintuzteten Arreba eta Biok ere grabatzea, edo? Hori izan zen, lekua, bai. Eta hori gogoratzen du, lehenengo izaten ditugu urtzaroko flashazo txiki batzuk, ez, tarteka, ez, argazki bat, ez dakigu zeratik, gerlitzen zaizigun zenbait gauza buruan, ez. Eta hori izan zen bat, eta gogoan daukat, nola ginen estudioan sartuta Arreba eta Biok grabatzen, horretzen dut nire Arreba kasko horietako handiekin, orduan denak ziren kasko handiak ziren, eta buru txikiak genituen gainera, eta gogoratzen dut oso ondo, ez? Bazela ere, bertan estudioan bazen jendea, guri begira lehiatila txiki baten atzetik, beraientzako ere izango zen fargarria, segurazki, ez? Bi horrela kantatzen ikustea, eta horiek igertzen dira, gure irri horiek, grabazioan. Bai, eta... Oiek, bermasterizatzeakoan ez dituzu, kendu noski. Ezin dira, kendu. Hor daude. Eta geroztik izan altzara estudio horretan, ez dakit orain ez da estudio hori gehiago ala? Ez, nik uste dut gutxira desagertu zela, Zuela urte luzez iraundu. Bueno, pena ematen du estudio desagertzea, baina horrek mistika eta eranzten dio zuen disko horrek. Eta, Jontxu, hirugarren geltokia, ze gaur zuek etorri zarete gonbidatu gisara, baina
belarrostoak buruz hitz egitera, belarrostoaken biografia edo errepasatzen ari gara. Hirugarren geltokiak belarrostoaken bigarren erditze horretara garamatza. Hori da. Bilbora, Bidebarri eta Liburutegi. Hori da. Ba, guk eskaini genuen, lehen aipatu dugun bezalaxe, loraldia, poesia jaialdiak gonbidatu gintuen proposamen hau egitera, azkenean forma hau eman dioguna, eta han eskaini genuen lehenengo estaineko kontzertua, eta berez, gainera, proiektua sortu zen emanaldi hartarako, ez? Egia esan, nik estaineko aliz jo nuela egun hartan Bidebarri eta Liburutegian, da ez nuen ezagutzen, da benetan oso leku polita da, txikia da, eta baina oso lehenoko antzokien itxura dauka, eta oso polita da. Eta hori izan zen hasia, ez? Eta behin prestaketa lanak eta egin genituela, esan genuen, ez dugu, hain ongi pasa dugu, ez? Diskoa egiten, eta gaurko emanaldia ere hain berezia izan da, gogoratu behar dugu ere bai, egun hartan Amaia Lasa izan zela errezitatzen testuak, eta hain polita izan zen da, esan genuen, horrela ez dugu labako hau, ez? Kontu hau. Eta hortik gero diskoa, eta... Horri eman zen dioten segida, eta etorreko direnak. Hori da, espero dugu baiet. Ederki. Hori da, bintzat. Ederki, eskerrik asko. Geltoki politak, Jon Artano, eskerrik asko beste behin. Eta orain hitz egitea gustatuko litzaizuke zuen jarraitzaile batekin, edo zuen lagun batekin. Kide batekin ere bai. Laguntzailea ere bai, eta erreferentea ere bai. Erreferentea ere izango da segurazki. Josera Gartzia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, Josera, ondo gu oso ondo. Josera, noiztik ezagutzen dituzuzuk Hurbil, Jon, taldekideak, nondi dator hau, noizkoa da harreman hau? Bueno, nik uste dut hor jarri dizkia zuen titulu guztien gainetik, nik uste dut hauen aitona bezala nizela ni. Ez, egia esan, hauekiko harremana ezin da oso luzea izan, beraiek gaztea dielako, nik harremana benetan luzea eta sakona eta gustagarria eta aberasgarria benetako joen Hurbilen aitakin dauka Txominekin, aspaldi lankideak izan ginen Euskadi Irratian, eta bueno, Gaindala gutxi Txominek ere zoria izan zuen beste disko bat egiteko, eta hor hasi ginen, eta bueno, Hurbilekin izan duet aspalditik tratua, baina ez tratu jarraikakoa, ez, eta bueno, horla Txomine tarteko zehola hasi zanean loraldiko hau, eta gero, hortik diskoa grabatzeko sortu zen garai hartako Txominekin zituen kantuak euskarazteko ibili ziren Lupe Artola, bere arreba, Txominen arreba, eta gero Juan Ignacio eta Mendia zena. Eta oso lan txukuna izute, ze, bueno, bai musikatzea eta bai itzultzea Whitman ez da bat erresa, da pautarik gabeko poesia bat bezala, orduan, dena da nebuloso bat bezala, ez dakizu nun rimatuta bat, eta ni uste meritu handia daukala Txominek egindako lana, eta bueno, total, azkenean, nola gertukoak eran, uste dut sortu zala lehenengo aldiz, Txominen aurreko beste disko, Tinkarnatusekin egin zuen diskoan, Hurbilekin hitzein, eta, bueno, asmo hau aterazanean, bueno, eskatu zidaten, ea pixka bat letrei kantuen hitzei begiratutxo bat emango nien. Eta egia esan, itzulpen oso onak ziren, baina, klaro, 75ean egindako itzulpenak, zarkitu itxura hartzen dute edozeinenak. Eta, hori besteik ez nuen egin. Letra horiek pixka bat gaurkoratu, gauza batzuk ikutu eta kitu, ez? Hori zan hasierako lana. Gero sortu zen, niretzako oso gustagarria izan zen, Jonekin, Jon Gurrutxa eta Hurbilekin, hori dela eta ikusten zuten kantutik kantura igual egoten ziela isiluneak, eta bueno, bizpahiru bilera niretzako gozagarriak egin genituen, hemen Donostian nola biharra batzen bueltan, eta hor sortu zen beste itzulpen batzuk egin dituenik errezitatzen direnak orain, errezitatzen dituenak primeran errezitatu ere Jonek, ezta. Hoize besteik ez detenik egin, hemen, hori eta Aitona lana, bakizu, Bueno, Hurbil eta Jon, Joserrak esaten du, horixe besterik ez dut dik egin, zer eman dio, Joserrak, lan honi? Segurazki uste duena, baino gehiago. Bai, guri izan da, esan duen bezala, gustagarria guretzako ere, hasieratik berekin kontatzea, eta gainera nola gauzatu den pixka bat esanten zituen moldaketa txiki horiek, ez? Prozesori oso polita izan da,
eta diskak aurkotu du modu horretan Joserrak, ez? Nik uste dut hitzek hartu dutela beste, barniz moduko bat, ez? Berak eman diona, ez? Eta polita. Joserra, zuk 78koak eta oraingo moldaketak ederki ezagutzen dituzu, bi diskoenak alegia. Konparatu daitezke biak? Bai. Bikainarekin konparatzea gauza erra da, beti, Orduan, nik uste dut, garai hartan, Txomienek ez du hau esango, baina garai hartan, Txomienen diskoa gauza raro izan zen, oso, nik uste dut, 80ko buelta hortan, egon zirela ustekabeko emaitza zoragarri batzuk, inork etxekin anundi zetozen, Ruperren lehenengo diskoa, Aizearen diskoa, eta hau, beste Errobi ere bai, eta, por cierto, Errobiko lagunak izan ziren diskoa grabatu zutenak, Bai, Mixenduko eta bar izan zutenak. Hori da. Eta kontua da, disko horrek, ez duen hola arrakasta komertziala ondia izango, baina Radio 3-en akoratzen naiz, Ramon Trezetek zeukan disko hori urte hartako 3 disko onenen artean, eta beste bazan Luis Llaken Campanadas a Mort. Eta gero beste kontu txiki bat oso politia, Txomin Artolak, Parisea joan zalea izan da beti, eta han, egun baten, ez dakit nongo denda baten edo, Leonarkoen ikusi, eta Txomin hurbildu zitzaion eta eman zion bere disko hori, Leonarkoen. Oain ez dago galdetzerik Koenei, ez dago tamales galdetzerik oain Koenei ze irutu zitzaion, baina nik uste dut gustora hartu zuela, ez? Eta, nik uste dut disko hori bere garaian, eta gero ere oso ona izan zela, esperimentatze bidetik oso ona. Eta nik ez nekien nola hauek esan ziatenean hori moldatzen ari ziela, pensaten nuen moldaketa xume bat izango zela olakon bat, baina, lehenengo bialdu zizkianean Hurbilek, izututa geratu nintzen onerako, noski ez, nik ez da konparatu, bestea bikaina zan, eta hau ere berritze bikain zoragarri bat izan da, ez, eta gero nik hor Hondarribiko emanaldian egon nintzen, eta egia esan, taldearen maila da bikainetik gorakoa, eta nik ez nuen adibidez, bi hauek ezauten ditun, Hurbil eta Jon ere bai ikasle izan nuelako, ikasle ofiziala izan nuen, asko gertzen, eskola, unibertsitatean, baina, Beste Jon ere, hemen daukagun beste Jon ere bai, Gela geunden elkarrekin eta. Bai, Jon, hori da, hori, horako. Baina nik ez dakat meriturik zuek hain gora iritsi izanagatik. Iritiko zate... kontu horiek eta nik uste dut, nik geratu nintzen, benetan, miritsita disko honetan lortu duten unibersoa, ez diferentea da. Whitman izaten segitzen du, baina Whitman berritu bat bezala da, ez? Eta berrikuntza hori txikien adator hitzetan, oso ikutu txikiak indizionik, eta gehien adator moldaketatan, eta nik, kuadrilla hortan denak iruditu zaizkit bikainak, baina egia esan, Dani Benegasen nuen ez dautzen, eta, en fin, gauza serioa iruditu zitzaidan musikari moduan, ze nolako maila daukan, ez? Eta, hori, bikainakin konparatzea plazera. Joserra, mila esker gurekin izatearen eta sorpresa txiki hau ematen laguntzearen eta zure iritzia ere ematearen. Mila esker eta ongi izan, aste buru honen izan eta nahi duzun erarte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio. Agur. Eta jolas egin behar dugu. Ongi iruditzen baldin mazaizu, Jolas egin behar dugu. Eta gaizki iruditzen mazaizu ere, bai. Ere bai. Hau da momentua. Horratzen dugu gure zai, Jon Garate, Jon, Arratsaldeon! Nola irituko zaizu bagazki? Iritsi da egun zoriontsua, iritsi da happy day. Hau da Zirtzar. Hemen lehiatu behar dugu bi taldetan, eta nola banatuko zaituztegu gaur? Entzun ondo, Hemen Maialen Hurbil da Jon Artano, eta hemen Jon eta Xabi. Etorri Venga. Oso, ondo, bai, bueno, bai. Baina giri farretxu, esko ematen, kirol legez, oso ondo, baina liga astera. Liga astera Maial baina, Jon.
3 lagun eta 2. Xabi, azken aldean danak irabazten nahi zabe, Maialene laguntza behar du. Ze, nola gaur liga, beira, Maialenek 21 irabazi ditu, Xabik 16, baina oindala gutxi Xabik 10 zezkan. Remonta da, undila da. Ikusi behar da, gaur gertatuko da. Portarako, lehenengo probara goaz, Rafa Zirzar! Bueno, galdera azkarrekin goaz, ez badakizu erantzuna, pasoiteko Zirzart esan behar. Vale, pasoiteko Zirzart. Eta Maialen, zure taldeekin. Presa bete da, no? Bai. Bagoaz. Maialen, Txomin Artolaren urrengo besteetatik zein ez da belarroztuak diskokoa. Gogoeta hauek aintzira eta leku edo gorazarre. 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 Txeben trampi gabe, bai, ondo. Urbil, noiz erabakizuen Arima Beltza taldeak desegitea, 2006ko aste santutan edo 2006ko egu berritan. Zirzart. Egu berritan. Artano, zein jaio zen lehenago, Urbil Artola edo Jon Gurutxaga? Urbil. Bai, horita mabia. Maialen, Urbil Artola zu bezala Euskara Okean agertu zen kantari. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. Urbil, 1972an zu jaio zinen urtean Benito Lertxundik Esto Kamairu izeneko diskoa kaleratu zuen. Egia edo gezurra? Egia. Gezurra, 71 taldenago. Eta Artano, Urbil Artola alderantziz irakurrita Arlota libru da. Egia edo gezurra? Egia. Gezurra, Alotra libru da. Osta, galdera, zaila dia, Bai, letra bat gora, bera. Galdera... Zailak, Hoi jakin beharreko, dia, gauza horiek. Hemen maila dago. Preparatuta torko gine, pixka bat, Urrengoko etorri berdezue izen guztik alderantziz nola dian da. A ber, zema programa inditugu, ikazu hartzen duten. Bueno, ni jarriko naiz Maialen bezala, bale, Jon? Bale, ezko buruan, eta kontzentratu. Bagoaz. Xabi, Jonek 2007ko Korrikaren abestian kolaboratu zuen. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. Jon, 1982ko Sorotan Bele diskoaren zemak ale saldu ziren, 25.000 inguru edo 40.000 inguru? 40.000 inguru. 25.000 inguru. Xabi, Jon Gurutxaga bertatik bertarako erreportari ere izan zen. Egia edo gezurra? Egia. Bai. Jon, Elgoibarretik Hondarribira marra zuzen eginez gero, hola, zuzen, zenbat kilometro daude? 43 edo 52? 52. Bai. Xabi, zema letra ditu Jon Gurutxaga izena bizenak? 13? 13. Eta, Jon, 1978an zu jaio zinen urtean sortu zen Itoitz taldea. Egia edo gezurra? Egia. Egia, bai! Oso ondo! Apa, jambo! Oso ongi! Gu baino beto. Bai. Ikusiko dut zu baino beto, bai edo, sortarako baita ukago azpean markagailu bat, ointxe sartuko due? Ona! Bai, zu baino beto xeago, bai. 2 puntu eta 3 puntu. Oso ondo, eta bai, aurrera goaz, urrungo proba, eta ber nola jarraitzen duen honek. Rafaga Zirzar! Publiko bat! Oso ondo, beira, urrengo proba honek galdera bakoitzak 3 puntu balio ditu, beraz bateko aldea zen eukaten, baina hemen ja aldatuko da kontua. Eskuak da nokatzean, eta abestien jolasa egingo dugu. Abesti batzuk jarriko ditugu, eta zuek identifikatzen dezuenean, badakizuenean kanta zein den, eman pulsadoreai eta horrek erantzungo du. 3 puntu batik. Bale? Bai. Venga. Lehenengo abestia, tirapu sartu. Maialen. Olaia Intziarterena. Olaia Intziarterena. B-klasekoa. Ala alda tirapu. Joder, Oso ondo. 3 puntu zuen zabera. Oso ondo, beste aukera, bale, berriro eskoak atzean. Eta beste bigarren kanta bat sartuko dugu. A ber, hau, zenek ezagutzen duen, sartu. Igual osua garritar ez. Prezik ez dago, Eguraldiak itxoingo. Hau da, bai. Tenegi konsun... Kanta berde. Guantanegi konsun... Lako zose, Tirapu, zein da? Yuti banquillo, yuti keteki. Sopa de caracol!
Jon. Oso ondo! Baina, kantu hau asmatu daiteke sopa de caracol esan gabe, edo ez? Nik uste nozki bai, esaldi nagusia hori da. Esaldi. Mazkamani, manzo! Hori da garantzitsuena. Bai. Ba, orain zuek gatu zate berriro, puntua eta aurretik 3 puntu zeutzeko. Azkeneko abestia, bale? Eskoagatzen berriro. Eta berra uzenek asmantzen duen sartu tirapu. Bai, pero tituloa ez dakit. Noiz goratzen. Mira, kantau, ez du dilua. Tituloa, aitak higo nago, baina tituloa ez dut goratzen. Lau Txomin Artola. Urbi, zu bazen egin. Bai, banekien, baina tituloa ez dut etortzen. Kantauri, txasoa... Nulo. Kantauriko baratzan izan daiteke. Kantauri, txasoa... Ez, kantauriko baratzan. Esan behar da, estribillo balio itela, natzen bere imazonek esan dak ere bai, eta abeslaren izenak ere bai, Txomin Artola bai, eta arrantzale herri da bestia. Abantaia zeukat. Oso polita. Markadelua nola geratu da? Hori aurretik. Baina hori aurretik izan behar zen, Txomin Artola bat zela bagenekien. Bat genekien kantuaren izena. Azterola izan da, berriak emate deu. Bi puntu zuet aurretik, laza Xabi, azkeneko galdera dator, hemen erabakitzata dena, ez preokupatu. Rafaga, zirza! Publiko bat! Artxiboaren jolasa, artxiboaren galdera ingo dau, honek 5 puntu balio ditu, bale? Beraz, hau asmatzen duenak. Bai, 5 puntu. Orduan, oin arteko gana, beroketariketan izatea, oin kampeon asmatzeunak. 5 puntu, irabazi edo gana. Hau ere kantuarekin? Hau ere kantua? Ez da kantua. Eskuak atzean deno... Ez da kantua? Ez. Galdera bat botako dut, eta gero artxiboko bideoa dator. A eta C aukera emango ditut, eta erantzuna zapaldu inberra ezue. Azmatze bezue, 5 puntu zuentzat, ez bezu azmatze 5 puntu kendu, Hemen jarrizko ere bada. Bueno, beraz, estrategia. Venga, eskuak denok atzean, eta galdera irakurriko dut. 1986an, txiskola programara joan ziren, Txomin eta Urbil Artola aitasemeak. Urbil zugor 24 urte zenitun. Hikamun Arrizek Txominik galdetu zion, ea herrietarik egiten zion Urbili. Zer erantzun zuen Txominek? Eta hemen 3 aukera daude. A. Mutil zintzoa dela, baina mugitu xamarra. B. Urbil handiagoa dela eta ez dela usartzen. Edo C. Urbilek egiten diola herrieta Txomini. Txoin! Barkatu, mira. Txoin! Bakien bakarra. Bai. Erresa da. Bueno, ezagututa gano. Eskuak atzean deno. Bat bita hiru. Bat bita hiru esango, eskuak atzean. Vale, itxoen. Itxoen, Venga, bat bita hiru. Apa! A ver, Urbil, esan behar da, responsabilidadea haundila da, zemagelen bila bate dejo irabazi gabe. Asmatu ezko hau bat. Bueno, ni uste dut handiago nintzelako esango zuela. Handiago zinelako ez dela usartzen zuri herrieta ematen. Uste dut, bai, itxura dauka. Ez dut ondo goratzen, Urbil lasai, ez bagoela lasai. Igual da. Maialen prest. Irabazteko dokantzeko. Bagoaz, P esan dezu, hori alderantzuna, sartu mesedez bideoa txiskola. Egia esango dizuet, Hemen biak etorri zaizkigunean, zalantza sortu zait, ea nortzen aita eta nortzen semean. Nik ez dakit, Urbili, zuk ze motatako jarrera edo hartuko duzun zuk honekin, aita maltzurraren herrita egiten diozun. Aurkok emateko enaiz kapaz edo gai. Eta herri harta emateko hendikan gutxio, zenbera animien handiago da, ikusten duzu eta gauza... Bazpare kontu zibili behar. Zer dira, garaiko. Apa, zoriona! Oso, no! Txiskola pasa. Oso ondo, asmatu ez da Maialen, zoriona talde ospai. Eta irabaze bezain txalo, txiskola, baino hau ere bai, sari bat dozu egin, belar ostoak gora eta bera eta ostoak gora eta bera ibilizatea aipatu dituzue, beraz gaurko saria zer da? Ostopilea! Ojaldri! Oso, ona! Hartu! Ostopilea! Egingo dugu.
Buah! Bueno. Aizu ez, zorionak, Serioso. Maialen, bereziki Maialeni. Zorionak, Maialen, Kostatakoa izan da. Ba, Maialen, oso ondo, Kostatakoa izan da. Maialen, nola sentitzen? Urrengo galdera bere intzatzen, baina zuri egingo ditut. Maialen, nola sentitzen zara? Gero. Bueno, belarrostoak zuzenean, esan dugu, noiz izango dugula aukera, data goratuko dugu, maiatzak 12, Bergarako Semineixoan. Eta nolakoa izango da zuzeneko hori, Jon? Beharra, usteot. Ez, guk gure disko azkenengo bersio hau joko dugu, eta tarteka, kantuen tarteetan, Joserrak aipatu duen bezalaxe, errezitatzen ditugu Whitmanen hainbat olerki, zati eta horrela. Guztiak ere musikatuta daude, ez da bakarrik errezitatzea, musikatuta daude bereiek ere bai, eta horixe, diskoaren isla da, gehi Whitman. Urbil, emanaldia prestatuta dago, diskoa ere grabatuta dago, baina zuzenekoak beti dauka, ez da? Beste, zuek egongo zarete desiatzen zuzenean hori defendatzeko esaten den bezala, ez? Bai, badu beste puntu erakargarri bat zuzenekoak dudari gabe. Eta batez ere egiten duzuna gustatzen zaizunean, ez? Eta talde honekin plazerra dela jotzea, zuzenekoak egitea eta gogutsu gaude. Zuzeneko horien atzetik, noiz aterako eta herri horietara aurkeztera joteko, ez? Bai. Onera etorri zarete orkestera, mila esker benetan, Jon Gurrutxaga eta Urbil Artola, eta talde guztiari eskerrik asko, onen aupa dizuegu, eta ea ikusten zaituztegu nutuak. Mila esker, eta gorde pixka bat geroko. Bueno, Maialen, zorionak, Oso pozik nago. Maialen, orain badukat galdera egitea zuri. Maialen, nola sentitzen zara? Ongi. Ondo, sentsazio ona da. Oso sentsazio ona da. Ariz Gamboa, Maialenek irabazi du gaur, bazen garaia, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon, ikusentzule guztioi eta zorionak Maialen, bereziki jakinda nik egin nuen katastrofe horren ondoren, gaur hori pixka bat orekatzera etorri zarela. Bai, saiatu gara. Saiatu gara. Ondo. Bueno, eta zer moduz estrabia, zer moduz kakastrofe inguru hori? Bueno, ikusten duzu, nola hasi den irudia etortzen zinetelarik. Hemen gauza oso lasai dago, hauek patxada ederrean daude. Hauek ez dakitena edo ez direna enteratu orain, orain bertan ardiak jetzi beharra ditugula, eta horretarako mugitzen hasi beharko dutela. Bai, orain oso lasai sumatzen ditugu, siestatxoa botatzen ari zen hor bakarren bat, biztan da ikuluan estrabian giro lasaia dagoela orain. Orain oso giro lasaia badakizue ardiek abaroaldia behar dutela, orain arte, goizean, eguerdian eta arratsaldean jaten egondakoa lixeritu behar dutelako. Eta, hain zuzen ere, ardiak jetzi ondoren, gaueko otordua datorkielako, eta horri leku egin behar zaiolako. Beraz, bitartean, ikusten duzu, lasaitasuna da nagusi, baino hemen mugimenduak hasten ditugunean, orduan marrakak hasiko dira. Ez dakit ez ote duzuen aitzen dagoeneko marraka bat badugula hortik. Bai, entzuten dugu. Eta entzuten ditugu galderak, aritze ostirala da, eta badakizu galderak erantzun behar dituzula. Guk baditugu baten batzuk, baina momentuz, ikusen zuen. Baritz, nekazariak beti esaten duzue arkumeak gutxi ordaintzen direla, beraz, zer egin behar da hauei balio emateko? Jakingo banu, dagoeneko arazoa soluzionatuta legoke, baina, niri okurritzen zaizkidan ideia batzuk. Batetik, gure kultura gastronomikoan pentsatzea pixka bat, arkumeak gure etxeetan presentzia importante bat eukidu, eta denbora da gero eta gutxiago daukala, beraz, lekutxo bat gure hozgailuetan eta gure plateretan lekutxo bat egitea arkumeari. Bestetik, bitartekari kate injustu horri, nire ustez neurriak jarri behar zaizkiola. Alegia, ekoizleok egiten dugun lana behar bezala baloratzeko, prezioak nolabait ere babestu egin behar dira, eta uste dut ez bakarrik arkumearekin, baizik eta elikagaien prezioari mugak jarri behar zaizkiola. Gutxieneko batzuk ordaindu beharra daude, gutxieneko horiek ordainduta, ekoizleak ziurtatuko duelako bere lana modu duinean baloratua edukiko duela, eta merkatu askearen aitzakian ezin da libre utzi
hain zuzen ere aulena gero eta aulago delako. Beraz, prezioak babestu beharko lirateke eta legeak behar ditugu prezio horiek babestuko dituztenak. Eta, bueno, bitartekaritza kate horretan badago aukera bat, eta da, ekoizleok, haragia ekoizten dugunok, gure haragiak transformatzeko baliabide eta aukerak eukitzea. Bai legalak eta bai bitartekoak, azpiegiturazkoak. Eta badakizu hemen sakanan adibidez, zatitzegela komunal bat egiten ari garela. Transformazio, obradore edo zatitzegelak behar ditugu, guk gure lanaren ondorio sortzen ditugun mozkinak jendarteratzeko alik eta modu zuzenean eta horretarako pausoak behar ditugu. Nik uste, guzti hau kontutan eukita, gauzak asko aldatuko liratekela. Ariz Gamboa, oso ondo guazen bigarren galderarekin. Hau Paritz, nolaz entrenatzen juzakurrek ardiri gero ondo lan aitzen erakusteko? Bueno, galdera horrek ez dauka erantzun erresa, Lehenik eta behin, txakurraren doaiak elikatu eta landuko genituzke, noski gure hobe beharrez aritzeko. Txakurrak berez, artzai txakurrek berez, doai senak agindutako doai onak dituzte, hain zuzen ere artzaintza lana egiteko. Hauek ulertu, hauek elikatu eta hauekin lan egitea oso importantea da. Baina bada beste gauza bat ezinbestekoa baldin eta artzai txakurrak euki nahi baditugu. Eta bada gu eta artzai txakurraren arteko harreman horiek behar bezalakoak izatea, ongi egituratzea eta obedientzia ongi lantzea. Txakur obediente batekin konfiantza landu egin behar da. Alegia txakurrak guregan konfiantza eduki behar du, jakiteko, hain zuzen ere guk zer behar dugun eta hobe ulertzeko. Eta bestela, txakurrak dituen doaiak baliatu eta gure helburuetara bideratu. Horretarako lan asko egin behar da, eta ez da denbora mugatu batean lan egiten. Alegia txakurrak gaitasuna duen momentutik hiltzen den arte, etengabeko lana egin behar da norabide horretan. Eta entzun dezagun gaurko 3. galdera. Hau Paritz, ardiaren errapemina nola sendatzen da? Bueno, ardiaren errapemina sortzen du estafilokoko familiko bakterioak. Eta bakterio hauek sendatzeko modu bakarra antibiotiko bidez sendatuko genituzke, errapea kasu hontan. Gertatzen dena da, esne eman behar duen errape batek edo esne ekoizpenerako bideratua dagoen errape batek behin errapemina eduki baldin badu, hor zelula somatikoa bezala ezagutzen diren zelula batzuk sortzen dira, eta horiek beti kanporatuko ditu, eta beraz, esne hori elitzateke baliogarria izango gazta egiteko. Zer egiten da? Estafilokoko horiek dauzkanean ardia sendatu noski, baino gero ardi hori etorkizunean haragitarako bideratua izango litzateke. Hortik aurrera elitzateke erabiliko esne jeizteko edo esnea ekoizteko. Hala ere, errapemin ezberdinak daude, estafilokoko aldaera ezberdinak daudelako. Batzuk sendagarriak dira, antibiotiko bidez esan dudan bezala, baino beste batzuk ez. Hain zuzen ere, errapemin odol isurizko errapemina esaten dena, hori hilkorra da. Behin harrapatzen dutenean, oso denbora gutxian animalia hil egiten da eta ez dago zereginik. Nik uste botikak jarri baino, kontutan eduki behar duguna da, estafilokokoak ez hartzeko har ditzakegun neurriak. Alegia prebentzioa, eta hor dago gakoa. Gauzak konpondu baino, ez daitezela puskatu. Eta horretarako prebentzioa ezinbestekoa da. Jakin behar duguna da, errapeminaren sorreran, hain zuzen ere, animaliaren ongizateak eukitzen duela ardura nagusia, eta beraz ongi zaindu eta tratatu animalia. Kalderako sondo erantzun da, Aritz, eskerrik asko, asteburu ona izan eta astelenean berriz Estrabiatik gurekin izango zara. Eskerrik asko eta astelenean noski, hemen izango gaituzue lehenbiziko orduan arrazismoari buruz arituko gara, besteak beste arrazismoaren aurkako nazioarteko eguna gainean delako. Eta gonbidatua Edorta Lamo, Arrea Jatetxeko sukaldaria, Michelin, izarra irabazi berritan hori, astelenean asteburu ona izan, bibago, eta bibazuek! Este dan el show.